Elektroiaren espinari buruz gauza pare bat baino, komentatuko ditu. Lehenengo eta behin, 1925ean, Uhlenbeck eta Goudsmitek, proposatu zuten, elektroiak bazeukala balako momentu angeluar intrinseko bat, ez biraka dagoelako nukleoaren inguruan baizik eta berez, berak, masa duen bezala, badauka, bere karga duen bezala, badauka, berak momentu angeluar bat, eta momentu angeluar horri espina deitu zioten. Eta espina horrik dauka momentu angeluaren ezaugarri berdinak, esate baterako, espinaren momentu modularen karratua era honetan adieraz dezakegu. Ez izango litzateke espinaren zenbaki kuantikoa, bideresegi bat H barra karratu. Non elektroiaren kasuan S zenbaki kuantikoa bat biren dugu. Hori alde batetik. Eta bestaldetik, beraz kasu honetan, espinaren modulua zehaztuta dago. Ezin ditu balio diferenteak izan. Elektroiaren kasuan, espinaren modulua dago zehaztuta eta balio bat bakarra hartu dezake. Beste partikulen kasua espina diferentea izan alda, eta orduan beste balio izan dezake. Baina protoiaren kasuan adibidez, gauza bera gertatzen da, neutroiaren kasuan gauza bera. Orduan, partikulak espinak dituzte edo izan ditzakete. Hori alde batetik, moduluari buruzko ezaugarria. Gero bestaldetik, espina momentu angeluaren ezaugarria duenez, bere proiekzioa ere balio diskretoak har ditzake. Adibidez, hartzen badugu Z norabidea. Espinak har ditzakeen proiekzioen balioak, bere espinaren zenbaki kuantikoa ez izanik, era honetan adieraz dezakegu. Hau izango da ms proiekzioaren zenbaki kuantikoa izango litzatekena bider H barra. Non ms joan alda minus S-tik S-era. Beraz, minus bat birenetik bat birenera. Bien artean baten aldea egonik. Beraz, bi proiekzio hauek dira posibleak. Horregatik, esaten dugu nolabait espinaren proiekzioak ez eta bi balio har ditzakela, edo H barra biren, nolabait gorantza, bere proiekzioa gorantza dugunean, edo minus H barra biren alako bere proiekzioa berantza dugunean. Beraz, hemen, azaldu izan nahi dugu, elektroiak nolabait momentu angeluar intrinsikoa dugula, eta hori ere kontutan hartu beharko dugula, espina deitzen dela, bere espinaren modularen karratua balio bat duela, espina elektroaren kasuan, eta hoize dugu bere zenbaki kuantikoa bat biren izanik, beraz, kasu honetan izango dugu, ordezkatzen badugu hemen, S karratuak harritzaken balioa izango dugu beraz, 3/4 H barra karratu. Hau izango litzateke beraz, espinaren modularen karratuaren balioa. Importante dugu hauxe, espinarekin lotutako zenbaki kuantikoa. Eta hori horrela izanik orduan espinaren proiekzioak, beraz, harritzaken balioak ms bider H barra dugu, non ms-en balioak momentu angeluarekin gertatzen den bezala minus S-tik S-era joan alden, eta kasu honetan beraz, minus bat biren balioak harritzake. Beraz, proiekzioak, bai Z norabidean edo beste edozein norabidean, espinaren proiekzioak harritzaken balioak bi balio posibleak dira. H barra biren eta minus H barra biren. Gorantza edo berantzako proiekzioak izan.